Hementxe jarraitzen dugu Bermeoko Hartza pilotalekuan eta Bizkaiko herriarteko finala gori dugu. Bana momentu honetan lehenengo partida markinak irabazi du 22-7, erosotasun handiz, bigarrena aldiz lehiatuagoa izan da, bigarrengoan Gernikarrak nagusitu dira 22 eta 18 eta beraz, hirugarren eta azken partida honek erabakiko du Bizkaiko finala. Emozioa gainezka, Carmelo. Bai, alaze da, ez? Bueno, zorionez, ikusleentzat behintzat, partidu erabakarria uino izango da hirugarrena, eta, bueno, beraz, finala azken momentura arte, emozio izango du. Goazen bada azkar batean, hirugarren partida honetako 4 protagonistak aurkeztea markinaren aldetikan, Einaut, Gorosabel eta Kepa Castillo izango ditugu, eta Gernikaren aldetik berriz, Jon Bilbao eta Aitor Irusta. Eta itxura batean behintzat, hemen ere partida gogor eta lehiatua espero da. Bai, hemen bikote biek ondo dabiz jogatzen, bikote orekatua diaz bisek eta euren arteko partiduan ikuste oreka hondiko partidu izango dela. Da, nor ari den tranquila eta nor lortzen duen pelota gitxitxo galtzie, eta ikusten da, Gorosabelek eta Castillo bikote indartu egiten dugu. Gorosabelek pilotari ausarta da, gainera karakter handikoa, lasai joatzen dauen pelotari eta irabazlea, da Castillo berriz atxelari ona, ez? Da beste aldetik ere Gernikarrak bikote oso ona egiten dutela, eta Bilbao pelota gitxi galtzen duen pelotaria dela, eta Irusta, pelotari jotzailea, ez? Ikusiko dugu zer gertatzen den, momentuz hasi da partidua. Hortxe dugu Bilbao. Castillo. Irusta eskuinez, zazpitikan. Castillo. Bi atzelariak nor baino nor, gehiago leian. Castillo. Berriro ere Irusta. Pilota ongi luzatzen, biak ala biak. Eta momentuz behintzat, aurrelariak sartzeko aukera gehiagirik gabe, hortxe sartu da jokoan Gorosabel. Irusta berriz, ezkerrez, ongi. Bildu pilota Castillok. Keinua baina azkenean ez da sartu Bilbao. Atzera Irustak. Bolea zorain Bilbao, ezkerrez. Atzera Gorosabelek. Lehenengo tantoa, luzea eta gogorra. Irudi oso ondo. Gantxo horrengoan, ongi eraman du. Atzera. Ez dio gauza handirik egin pilotaka horri. Gusten da luzea duela eta badakitela tanto guzti garrantzi hondikoa direzela, zin dabela pelota golan galdu eta tanto hontan bintzat ondo berotuko da belazkuek. Badakite lauek, asko dagoela jokoan, hirugarrengo partida honek erabakiko baitu finala. Irusta. Ies egin dio Gorosabeli, txapazpira. Castillori barkatu. Txapazpira joan zaio pilota hori. Castillori beraz lehenengo tantoa Gernikarrentzako bat eta huts urdinak aurretikan. Baina gogorra benetan partidako lehenengo tantoa, Ikusten da partido gorra izango dela, pelota gutxi izango dela aurrelariak eta gainera, ez diese hain errematatzaileak. Nik uste hemen partidua erabakiko da atxeko kuadro hauetan, da bai Castillo, bai Irusta, onduen joatzen dauena eta alik eta pelota gitxien galdu, horrek lortuko dela partidu horre atatzea. Garrantzitsua izaten da beti ere atzelarien lana. Izan ere, batek aurkaria mendean hartuz gero ondoren aukera handiagoak izaten baitituzte aurrelariak ere, tantoak amaitzerako orduan. Badoa Bilbao. Atera du. Erantzun Castillok. Moztu Irustak. Atzera Gorosabelek. Berriro ere Gorosabel, baina gaiztotu egiten pilota hori ondo jaitsi baitute. Baztertu ondo Irustakor. Ikusten da pilotakada bat atxera, besti hor mosten ari dela. Pizkat aldatzen. Ondo tartekatzen ari da. Hori da, hor ondo baztertuta. Borgarren kuadroan da Gorosabelek ezin.
Modu horretan egin dute bigarrengo tantoa Gernikarrek. Lehenengo biak urdinentzat izan dira. Eta lau pilotari hauetatik nagusiena Kepa Castillo du 25 urterekin eta gainontzekoak nahiko gaztetxoak, ez da Irustak 21, Bilbaok 20 eta Gorosabelek ere 20. Afizionatuak izateko nahiko gaztetxoak lauak ere. Bai, alaze da ez, bueno. Gero gertatzen da orain guztu nire sasoian igual afizionatu mailan ere igual 30tik aurrerako urtetik aurrerako pelotariek eta jarraitzen zuten afizionatu mailan. Da aspaldiko hamarkada hontan edo, pelotariek 25tik aurrera ja ez dute holan jarraitzeko motivazio askorik, ez? Askotan adin hortatik aurrera ikusten da afizionatutan pelotari gitxitxu hau, ez? Azkenien hori, 24-25 urtera arte edo jarraitzen dabe, badau baten bat edo beste, baina lehen usteote pelotari gehiago heltzen ziren ja 35-36 urtera afizionatutan mordu ez zegoen jokatzen. Asko agian ez profesionaletarako urratxori emateko helburua edo ideia izango dute eta jada adin batetik aurrera ezinezkoa dela ikusten dutenean jada motivaziorik ez eta pilota utzi egiten dute, ezta? Hor Mikel nik uste dut arrazoa egozula, eta askotan ere, ero horrek, 20 urteko eta 18 urteko pilotari asko, juten diez igual, enpresakin entrenatzera, igual diez 30 pelotari, da gero bat edo bi debuta ondoren, bestiak, igual ere, horre desilusio pizkaten ematen dabe, eta ez dute ja gero jarraitu afizionatutan, da, nik uste pelotara mailarako afizionatutan ere, esperientzia handiko pelotariak eta urtietan ibilitako pelotaria konbenigarria esala egotea. Eta nik uste horretarako nik uste fedazio aldetik edo txapelketa aldetik ere, nik uste motivazio gitxu egon bizala pelotari horiek pelotan jarraitzeko. Eta oraingoan falta sakez Jon Bilbao leheno aipatu dugu, bi sake dituztela lehenengoa luze ateraz gero, baina biak atera ditu luzegi eta oparia Jon Bilbao, ez? Indartzu torri da, bai. Bai? Badu lekua lautik 7. kuadroan pelota sartzeko, baina noizbenka holakoa gertatzen direz. Normalean gainera ez, lehenengoa luzegi ateraz gero, bigarrena motxantxean edo ateratzen da ez, baina honek berriro ere arrisgatzea erabaki du. Bai, indartzu torri da. Bigarrena ere utxe egin, eta beraz, lehenengo tantoa opari horren bitartez lortu dute markinarrek 1 eta 3. Utxe eta 3 aurreratu dira, Gernikarra, baina Bilbaoren oparia baliatuta aldea murriztu dute eta baita pilota aldatu ere. Hori partia guztietan ikusten ari gara, ez? Tantoa egin orduko iaia saskira. Bai, gainera hori, baino txute. Aste barruen egon zen pelota aukeraketa eta bakoitza pelota bi hartu zituzten, da orduan nahi izango dute behintzat beren aukera daukanean, behintzat bera hautatutako pelota ateratzea, ez? Behintzat lehenengo tantu hauetan. Hori da, normala, ez da, bakoitzak bere joko moldeari edo jokatzeko moduari gehiago egokitzen zaion pilota aukeratzea normala da, ez da? Partiduan zehar igual, batzutan gero bestien pelotaz jarraitzen zuen, behintzat lehenengo tantua lortu dute Euroke lehenengo tantua eitxia eta beren pelota akantzan epinteko aukera hori, usteot, normala da, beran Euroke batutako pelota bat kantzan jartzea. Lehen esan duguna, lehen afizionatu veterano gehiago zegoela, Castillo naite adibidez, Bizkaiko fedazio txapelketan, Castillo bere haitxe Bizkaiko batxelaririk bikainen azan afizionatutan, hainbat urteetan izan zen Bizkaiko batxelaririk onena, ez? Urte asko jokatu zuen afizionatu mailan, ia 40 urtetik gora pelotan eritzen zen, honenetarikoa zen, ez? Bentsat, ikusten zen, afizioa zegoela eta eurek bentsat motivazio bat lortzen zuela pelotan jarraitzeko, ez? Holako asko egoten ziren. Egin zituen urteak orduan, ez da? Bai, asko. 40 gora jokatzeko. Urte asko eta gainera afizionatu mailan maila handi batean. Kantxa orain, eraman Bilbaok. Castillo katzera, Irusta. Castillo zazpitikan eskuinez ondo. Irusta pilota jaitsi. Eskuinez indartxu berriro ere Castillo.
Ongi Irusta. Bi atzelaria leian. Ikusten da hau atzelaren arteko lehi izango dela Bai. partidu hau, Momentuz behintzat aurrelariak ez dira beste partietan bezain beste arriesgatzen ari, ezta? Bai, gainera atzelari bize, bueno, bata besteri, ez dabi bata besteri gainditzen, da orduen hor dabiz biek 6-7 kuadro hortan peloteoan. Da orduen momentuz bizetatik inoreztu dominatu, bere aurrelaria aukerak izateko. Hasiera honetan ikusten ari garenaren arabera ematen du partida luzea eta gogorra joango dela, baina ikusi egin behar nolako ateratzen zaigun. Hortxe dugu Eskuinez Castillo, Irusta oraingoan. Berriro ere Castillo. Ezkerrez jarri da oraingoan Gernikako atzelaria. Bosgarren kuadrora irten da tiradio kolpea Gorosabelek. Irusta Eskuinez. Eta oraingo hau ere tanto luze askoa doa, Carmelo. Bai, martxa hontan partidu erditik aurrela, atzelari batek ez dakik Pilotak ere gastatuko dira martxa hontan. Nor lortuko duen mantentzia ritmoa eta nor etxi egingo duen, ez? Horre hongo da Eta katua. horrela jarraituz gero ere, alor fisikoak ere eragin izango du. Seguruzki bai, da eskuak eta dana. Denak. Atzera Castillok. Irusta. Berriro ere Castillo. Boleaz. Sartu da Bilbao. Sartuko da. Barruan da pilota hori. Gorosabelek deja da. Bilbaok ezkerrez atzera. Baina ikusten dugu aurrean pilota izandakoan ere argia ez badute ez dute arriesgatzen, Bai, ikusten da, ez? Ere, bueno, Gorosabelek pelota apurbeia lau kuadrotik sartu da, eta bueno, berentzako igual, apurbet urrun dago pelota hori, pelotari ausarta daura horrien, pelota frontiz ondoan hartu eskero, baina horria laugarren kuadrotik atxera indargitxo beharko da. Bai, ez da erresa. Erresa hor ja. Laugarren kuadrotikan sartzeko indarra behar baita. Bai, hor ja urrundak, frontizetik urrunda, eta hor, bueno, sartu da, laguntzearen ere Castillo horiz, zabalera junda hori pelotea, ondo sartu da, baina lartxu bajatu deu eta txapati gazpire. Bestela ere, lau bingurutik aire sartuz gero eta pilota behar bezala jo ez gero, pilota ere aukeran uzten behizaio aurkariari. Gasa da. Eta, Oinoz ondo. bai, oraingoan bai, ondo erantzun dio Boleaz. Hortxe dugu Castillo. Ez du gehiagik gozatu pilota, hobeto, Irusta pilota atzeratuz. Eutxi Castillok. Aire sartzeko aukera polita zuen Bilbao, baina ez da usartu. Atzera Gorosabelek. Eta hor zer egin du, bai? Buena egiten ikusan, da apurtzea honda, botibole hortaz, bostetik txapagainean jarri zain zuen, da, bueno, uste dute lan zaila diez horrek, da, bueno, buena inezkero ikusala, da apurtzea honda. Ualtari agustik egiten du, baina, primeran jokaldi hori, artista da kubatarra. Baina urrutitik agian, ez da postura hori erabiltzeko urrutixa marzegoen. Urrutitik eta pilota hau ere ez da trinketeko, hau beste pisu badeko eta... Gehiago kostatzen da pilota mugitza, ez da? Habe moduko zuan, baina hauen nahi odezan urrutitik eta pilota ja pisutxue da, hortik ibiltzeko lako gauzak egiten. Da ikusten da horrelari bisek eta, bueno, konfiantza dokate lauren atxelarie, ikusten da pisua atxelarie, pikoten pisua atxelarek eraman gatuela partidu guzti, eta, a ber, bai Castillo, bai Irusta nork lortzen duen bai nivel fisikoa eta bai eskutatik eta nor ez duen etzitzen. Gutxe eta 3 aurreratu dira Gernikarrak, ondoren tantoa egin du Markinak. Bilbaoren opari aprobetxatuta, gogoratu, bi sakeak luzegi atera dituela, 1 eta 3 eta ondorengo tantoa ere Markinarrek egin dute, momentu honetan 4 eta 2 markagailuan Gernika
aurretikan, eta leno aipatzen aritu gara, Bizkaiko pilota ere momentu ona igarotzen ari dela, aipatu ditugu, Urrutiko Etxa, Elezkano, Pablo Berasaluze bera, askoz pilotari gehiago daude, hortxe daude hemen bertan ikusi dugun Alexis Apraiz, Markinako Andoni Aretxabaleta ere hor dugu, Larun bere bai, pilotari asko daude, baina datu berezi xamar bat bada hor, Carmelo, pilotari bizkaitar guztietatikan bakarra dago Aspen, Iñaki Larriña da. Bai, alaxe da, bai. Berezia datu ez da? Berezia, bai, atzo konturatu ginen ere, ze, gonbidatzeko natorteko eta, da hori konturatu ginen Aspetik bakarra zegoela. Da, bai, da beste guztizek, haze gartzen daude, eta, baizuk esan duzun modun, nik uste gazte mailan ere, Ontxe, bukatu berri... Bai, deja da horrengoan. Bai, ederra. Eta ondo, egin du Gorosabelek, Zabaletik zabalera deja da. Zabaldu, baina gorputzarekin oso ondo. Dezustean harrapatu du, ez da, keinua ondo egin du, engainatu egin du. Oso ondo engainatu du, oso ondo. Da, bera txokora junda aurkaria eta oso ondo itxu du Eta ondo egindakoa, bai, 3 eta 4. Esan duzun modun, gura aficionatu maia, oin graune amaitu berri izan den, Imanol Arrese izan da manomanistan txapeldun, nagusi mailan, Rezustari irabazitaz, da, usteot mai izugarri eman duela urte osoan mano joatzen. Da, gero 22 azpiko txapeldunak ere, bai Adrian López, da bai German Galarzak lortu dute txapela Euskal Herri mailan, da, orduan, ikusten da afizionatu mailan da ere, nivel polita eman duela Bizkaitarrak, eta, hortan ere, ikusi da, urte osoko entrenamentua, azkenean frutuak eman dutela, eta, bai pelotariak eta danok, posi gaudela, haindan urteekin, Ongi oraingoan Irusta, gozatu du pilotaka da hori, Eutxi, Castillok, Bilbao katzera, Airez, sartu da Gorosabel, atzera Bilbao, Castillo pilota bildu, bolearen bila Bilbao. Ematen du aurrenariak ere pixka bat animatzen ari direla. Irusta ezkerrez, Sotamanoz Gorosabel, airearen bila Bilbao, baina gehiegi ireki du ezker gantxori. Launa partidako lehenengo berdinketa. Zuk esan duzun moduen ointxe ikusi da aurrelari epe, parte hartze gehiago nahi dagoela inda. Oengoan Bilbao indartzu sartu da, baina horri ikusiko duen modun gantxua goitzi bera barik azpiti gorain deu, eta orduen frontizien hartu deu altura lartxu, eta orduen zabalean kanpora junjako. Alaxe da bai hortxe dugu, Einaut Gorosabel, 9. tantoa jokoan jartzeko prest. Badoa Markinako aurrelaria. Bolea zerantzun dio Bilbao, kea zer egiten duen Gorosabelek, ezkerrez atzera bidaltzen saiatu da, baina ez du gozatu. Bilbauk ere ez dio ezer askorik egin pilotari. Atzerariak eskatu egin dio Gorosabeli, baina berak jotzea erabaki du. Ongi Irusta. Castillo. Keinua bai, baina ez da aire sartu. Bilbao. Castillo atzera. Irusta. Ongi Eskuinez. Barrura egin dio azken unean pilota Castillori, ongi atera du. Ezkerrez Bilbao, aukera polita du hor Gorosabele, biparetak ezkerrez, eraman Jon Bilbao. Irusta zazpitikan. Bilbao sartuko da jokoan. Atzera. Castillo keutxi, berriro ere Bilbao. Gorosabel lautik, atzera aurrelaria, bizi-bizi. Aladirudi pasadatxo hartuko da bela azkenien, Bai, momentuz behintzat. Tanto gogorrak guztiak ere. Ongi eskatu du pilota hori atzelaria, gozatu ere bai, baina erantzuna Rimerakoa Irustak boleaz, berriro ere boleaz. Ondo sartzen da, indartzu gainera. Ongi menperatzen du keinu hori, ezta? Bai, oso ondo. Bolea bintzateko oso indartzu. Gorosabel moztu. Bilbao jaso, ederra dua, gantxoa. Eraman, haze, pilota eraman duen Bilbao, kea zer egiten duen orain, atzera. Irustak boleaz berriro ere. Gantxoa Gorosabelek. Atzera Castillo, haze tanto hau ere. Sotamanoz ongi, eman dio galanta. Nira junda horretak atzetik aurrera, Atzetik aurrera, etzen erresa, baina ederki gozatu du. Eta ederra, amaiera ederra, Deja da,
beti txokora efektu handiarekin Jon Bilbao. Gainera, ez dakit, entrenatzaileak edo bintzat esango zioten edo, botilleruek edo, baina bintzat horrelari izan epusteo, hasi beharko direla Bilurrak entzen partiduariz, atxelaria bestela pasada hundi hartuko dabe. Lertu egingo dira, ez? Bai, eta euren artien hasi beharko direz hor aurrien ere jokatzen, da ia nor lortzen duen tantu gien eikia. Doingoan, bai, aurrelaria hasi direz animatzen, da Gorosabelek bi pare bagantxo edarrakin ditu, Bilbao oso ondo defentzan, da gero aukeri esan duenean Bilbao hor dejada luze bat etxokotik, oso ondo amaitu du tanta. Alde horretatik behintzat aurreko partidua ederra izan du Etxebarriak sekulako benetan. erakustaldi eman du aurrean eta Zubikarek ere lan polita egin du, Oso ondo. Aurrelariek behintzat oso ondo ibili da, aldea gonda Zubikaraiek, aukera gehiago izan duela sartzeako eta Etxebarrek egin duen partidua ez da bat erresa izan. Goraipatzekoa. Aukera gitxiko pelotara sartu da eta akaz gutxi egin da, tanto asko egin, beraz oso Zan daiteke, berak sortu dituela aukerak eta tantoak ere berak amaitu dituela, ezta? Alas izen da, bai. Bilbao, atzera oraingoan. Frontixan, altura asko emanez. Ez da usartu, Irustak atzera. Ongi gozatutako pilota. Eutxi Castillok. Irusta bostetikan, moztu oraingoan. Zabalera aldegin dio ordea. Bildu Gorosabelek. Irusta ezkerrez, Castillo zazpitikan. Golearen bila Bilbao. Gorosabelen moztu, pilota politia du Bilbao. Atzera. Airaren bila oraingoan bai, ezker gantxo polita. Eraman Gorosabelek. Atzera Irustak. Berriro ere, ezker gantxoa Bilbao. Moztu Gorosabelek. Eta ezin eraman. Eskuen izan du bainera, Bai. Gorosabelek ordeja txura egin du, baina Bilbao eskuan izan du eta azkenien Jusilako txapapera. 5-5. Partidako bigarren berdintzea aurretik launa joan dira. Bai, hemen ez dakit, hemen atxelariek bat abesti ez du lortu ondino menperatzen da partidua momentuz utzik ez badagoz, holan nahiko parekatu jongo da. Aurretik aipatu dugu, profesional mailan dauden bizkaitar gehienak asegartzen jokatzen ari direla, eta zu zeuk ere, Carmelo, asegartzen jokatu zen, okerrez banago? Bai, urte batzuk egin genituen, suerte izan nun, asegartze jaio zanean, lehenengo partidu hortan parte hartzea, da anedota polit bat, da initun 10 bat urte, da urte politiak izan ziren, da nik uste hor pelota profesionala poliki gorantza hasi zen juten, da beraz, nik uste hortik aurrera urte politak izan duela pelota profesionalak. Atzera Castillo, Irustak moztu. Ies egin dio pilota, baina txapa gainean da. Gantxoa, baina txapazpira. Ausartu da oraingo honetan Gorosabel, baina gehiegi jaitsi du pilota hori. Eta bera alde egin dio. 6-5 Gernikarrak aurretik berriz. Horixe pasatzen da ez, arrisko hartutakoan fallatu ere egiten dela. Eta hutsak eginez gero eta gehiago kostako zaie. Gero konfiantza galdu ere, ez bautxu gauzak urtetan, aurreko datorren aukera PUL-esa sartzean, da urrengoan asmatzen dauen, da jarraitzen dauen aurrelari bisek ere, poliki joku gehiago sartzean, ez? Momentuz behintzat, 3. partida hau lehiatua, eta tarterik zabaldu ezin da dabiltza. Espero genuen, pronostikoek ala zioten partida gogorra eta lehiatu izango zela, eta momentuz behintzat hala izaten ari da. Pronostikoetan lehiatuena ikusten nago eusala, juveneiena ikusi da oso lehiatu izan dela. Eta pronostikoak hori ez esan, baina oingoan bintzat hau, teoriaz bintzat hau izango zen horrekatuena, eta momentuz horrela dira. Atera du Bilbao. Pasa, desente egiten ari da, leheno... Oingoan bakarra bada. Falta bat egin du, bigarren honetan zer egiten duen,
Egia da, bat eta hirukoan. Bisakeak luze atera ditu. Tantoa oparitu die Bilbaok eta oraingo honetan ere luze ateratzera arrisgatzen den edo... Gizitxoa jota, aunque sea, Gizitxo hau, nahi eta ia hor bosgarren, bosterdi, 6 kuadro hortan sartzen badu. Ea, zer erabaki hartzen duen. Badoa, Gernikarra. Oraingoan bai, Bildur gehiagorekin eman dio. Ondo, baina, Nabaritu zaio kolpea tiratzerakoa, baina bai. Ederki, ezker pareta bilatuz. Ongi Irusta. Castillo, keutxi, ozta, txapa gainean, bi pareta onak efektu handiarekin. Goztu orain, hortxe da Castillo eta atzera, Irusta. Ezkerra ere sartu da, barrura egin dio azken unean. Arpegira etorri dago, bai, arpegira joan zaio, baina ongi moldatu da, Ongi atera du pilota hori Irustak. Castillo izako ikusten eskuma horrekin gozatzen. Erdikakotzen ari da belor pelotea. Ez du pelotea ez totxo urtetan bizi, ez dakit eskutatik zelan ibiliko dan, baina ez du ematen pelotari santu. Hor dabil erdi bultzatzen. Irusta nahi eta, ez oso ondo. Antxoa, ederra, eraman ala ere Gorosabelek. Irusta nahi eta ez gozatu, dabil gehitxo joten, bentsat ematen dio pelotari. Txokoan goxo, iritsi pilota horretara ere Gorosabel, bolea zindartxu Irustak. Zaplasteko ederrak, ematen dizkio boleaz ere, Gainera ez doa buena itera, Ematera. Dirudi mano joatzen ari dela eta ematera guten da. Bai. Ematera joan da Castillo ere, baina gehiegi arrotu du pilota hori. Gainera Castillo nutza hori ez doke da kakotzen dagoelako peloti eskun, da horregatik goin beharrotu du kakotzen dabielako. Ez dakit aspaldi eskutatik justu dabine, ontsen bertan dabil eskutatik justu, baina azkenin ez dio ematen pelotari baizik eta bultzatzen ari da, da poliki Irustak entzate golpi gehiago tiratzen dio eta agintzen ari da, eta Bilbaue konfiantza gehiago gero eta pelota gehiago hartzen dugu aurrien, da badabil sartzean nahi eta Gorosabel defentsan oso ondo aritu. Bai, pilota zaila askoak eraman ditu, azken tanto honetan. Eta Bilbao ere ondo. 7 eta 5. Badoa Jon Bilbao. Sake oraingoan ere motxantxean, Gorosabelek erantzun dio, bote laster, txokoan utzi, eraman Gorosabelek oraingoan ere. Ondo Castillo. Hanka biziak ditu Gorosabelek, Bai. Defentsan dabil litxel, Bilbao badua poliki sartzean, oin be gantxo bi jarraian, baina Gorosabele defentsan ondo dabil. Honi tantoa sartzeko. Bai, askarra da. Zehatza amaitu behar da, Irusta, ederra du. Ez du lortu ondino gozatu pelotia, baina bentsat ematen ari da, Bai. Gozatu bari, baina hori da. Altura gehiagi eman gabe, baina golpea ematen ari da. Golpearekin bai. Zabalera oraingoan Gorosabelek. Barruan da pilota hori. Ea Castillo zer egiten duen, atzera eskuinez. Oraingo honetan hobeto xago pilota gehiago luzatuz. Gaiztotu egin zaio, baina ondo atera du ezker armatikan Irusta, berriro ere aurrera. Bolearen bila, bi pareta jo ditu, baina gehiegi eman dio ez da barrexa, bostetik bolea sartu eta kanpora botatzea, Horre direz lan zaila, tanto itxeko, normalena askotan hori da, Horlakoak urteleik bat edo bi, baina botako zuz, hainbet, Oime egurra eman dio, baina frontizitik erditi gora eman du bi pareta, pentsa. Baina altu emon eskero, Zabaleko arrastotik kanpora, baina nabarmen junta, Bai. Ikusten da, nahi eta bera nahi duela tanto amaitu, eta horre jarraitu beharren lanien, hor junda tanto amaitzera, Bipareta... Aurretik ere egin du, boti bolea saiakera bat, eta oraingoan ere bipareta boleaz. Nik uste, horre pasentxe ditu egin behar duela, nik uste poliki bera duela gintzen, da... Bai, hori da, gainera nagusitzen, ari baita azken atzeko kuadroetan, eta pazientzia gehiago eduki beharko lukela ematen du. Ezkerrez, ozta eraman. Deja da Zabalera, ongi Gorosabelek, eraman ordea Bilbaok. Castillo. Eta ezin gozaturik dabil, Horre pilota ona zuen Bai. Baina ez du eskuan ondo sartzen. Galtzaile ez dago, baina ez du gozatzen bera gintzeko,
pelota honak itxan ditu gaur aurrien Bai. agintzeko, eta ez du eman golpea. Ea orain honetan Ezkerrez. Ezkerrez hobeto. Bildu Irustak. Castillo Eskuñez. Moztu oraingoan. Seinaletzarra da. Azten zarenean hortiz mosten. Goiz hasi da, ez da oraindik ere partida hasieran gaude. Konfiantza ez dukuzula eskuma horrekin dela. Edo tako larrei, edo eskutatik justu, edo... Ezkerrez berriz, ondo ari da luzatzen, Hori bai? ikusten da, Konfiantza handiagoarekin. tira iten dio golpea, eta eskumaz horrek dabil erdi bultzatzen. Kantxoa Bilbaok. Atzera Castillok. Jatxi berriro ere Irusta, baina txapazpira, bai. Pazientzia gutxi, oin ere bera jokaldi eitera. Da nik uste Bilbao hasi da, bildurti, baina oin nahiko ondo ari dela jogatzen da. Bai, txukun da, bila horrelaria. Orduen Irusta, join behar zula menperatzeko aurkaria, ze Bilbao, aspaldi rematean polito dabil, baina Gorosabele ere defentsan askar dabil. Gainera ipatu duguna, ez da aurkaria bizkarra erakusten ari bazaizu, baina bera dominatzen arita, ez duen baten, zentzu handirik duenik. Eta gainera bazkenien horretantu horrek balioa handia dokate eta azkenen biak galdun ditu. Jokaldi aiterakoan galdu eta hori ere kontuan hartu bida. Oraindik ere hasieran gaude, baina agian gero garesti ordainduko ditu, Pelota bi, gauza askurik ez dekona galtxie, gero azkenien kontu. Bizkaiako Herriarteko finalean gaude, Jaun Andreok. Bana berdinduta eta hirugarrengo partidu honetan momentuz aurretik ditu Gernikarrak tanto bateko aldearekin 8 eta 7. Hor Bilbao, bere mailan, bentsat sakiek kendu du, oin ere, ez du lortu zabaltzea beran nahi zuen beste, baina gorputzera bota dugu Gosabeleri, eta ikusten da, poliki baduela partiduan sartzean, konfiantza hartzean, beraz, nik uste Irusta ere, konfiantza ditxukin bidola lagunengan, da bere lana jarraitzea ondo egiten, ze ondo ari da atxetik agintzen, da aurreko jokaldi horiek lagun ere hitzen. Badoa sake ateratzera Jon Bilbao. Hortxe dugu 20 urteko aurrelari gaztea. Erdi-erdiko sakea. Eutxi Castillok. Ez da aire sartzera usartu, Irustak atzera. Castillo. Irusta berriro ere, pilota jaitsi orangoan. Pilota ederra du, Bilbao, katzera. Eta beste behin ere justu antzean Castillo, baina huts egin du ondorengo pilotakadan Jon Bilbaok. Ikusten jago Castillo barduratuta, badaki bera ez dagoela gozatzen, da oin ere horren trenatzailean hitz egiten ari da, eta ikusten da ez jago la pelota ondo sartzean eskuan, ez dakit arazua dekon edo tako larri edo, baina bera eskuin ikutzen ari da, begiratzen ari zaio, bai. Ez da bat ere gustora, urduri ikusten jako, badaki bera orain arte, txapaina joan jako la pelotak, baina onla garraitu eskero eusiko jako la bera. Eta partidako laugarren berdintzea, launa joan dira ondoren bosna, zazpina. Momentu honetan, 8 doaz, badoa, Einaut Gorosabel. Bolea zerantzun dio Bilbao. Justu, deja da. Eta tantoa. Zabalera. Neiko errez heldu da Gorosabelen dejadara, una zabalera. Da, ondo botatu Zabalera, nahi eta Gorosabele, bere hanka askarroetik heldu beharren, ez du buena... Iritsi da, baina ezin pelota txapa gainean jarri. Eta berriro ere, pilotariak aulkira, atxeen hartzera. Eta beharra ere izango duten neurri handi baten, askotan geldialdi hauek taktikoak izaten dira. Aurkariaren bolada onari etena jartzeko edo, baina fisikoki ere, momentuz behintzat, exigentzia handikoa izaten ari da, hirugarrengo partida hau. Batez benik uste dut atxelarizak pelotaka da asko emango da bela, eta beraz, on injarrak gordetzea eta berreskuratzea komenigarri izango da. Ze partiu luzera duie, eta ikusko bizetatik nor gogorreitzen dauen, eta ametik aurrera nor pelota gero eta gitxitxo galtzen dauen. Ea ba,
9:08 momentuz, Gernikarrak aurretikan, kadete mailan, Markina 22 eta 7 nagusitu da, erraz lortu dute garaipena Markinarrek, juveniletan gauzak estuxago joan dira, azkenean Gernikarrak 22 eta 18 irabazi dute, eta finaleko 3. eta azken partida dugu jokoan, eta bueno, aurretikan ere komentatu dugu, Carmelo, gu nahi genuena emozioa zela, guretzako hoberena hori zela, lehenengo 2 partida herri bakoitzeko ordezkariek irabaztea zela, ala gertatu da, eta emozioa bintzat izaten ari gara. Hola, zera, esuengo partidu ere, ez da holako joko maila holan ikusgarririk ikusten, baina eure lana egiten ari dira, baina bintzat markailu aldetik, berdintasuna, eta askotan, nik uste hemen Markina eta Gernikako saletuek, adi ongo dira, horrek gaurko egunien ez dutena ikuskizun askori baizik eta irabazi nahi dute, euren herria ongi edo gaizki jokatu da finaletan helburua irabaztea izaten da, ezta? Orduen uste dut, orduritasun hori ganen okingo dabe, bentsat partidua oso horrekatu da duela. Lehen ere aipatu dugu, hemen giro aparta dugula, frontoia ia beteta, baina momentu ez dakit jendea ixi xamar tentsioaren abari dela, Uste, herriak nahiko tranquil dabiz, igual horretik izango da. Azken boladako partidun azken boladan orduan igual hasiko diez ja zaratak eta zurrunbiloak eta azkenengo animoak. Momentuz bentzan ikuste nahi izango dute pelotari lasai ustea. Lau pilotaria berriro ere kantxan ditugu. Sakea Gernikarrentzako hortxe doa Jon Bilbao. Atera du. Eraman Castillok. Irusta. Castillo berriro ere. Eta oraingoan Gorosabel lau kuadroraino irten da, berak ere baitaki, bere bikotekide eskuin esku horrekin arazoak izaten ari dela. Hortxe dugu Castillo. Irusta, 6 erditikan. Pilota jaitxiz. Ezker gantxo Gorosabelen, moztu Bilbao. Ongi moztu ere. Luzetxo da, horre Gorosabel egin du pare da jokaldiona, baina apurbe laburrean. Orduen Bilbao horiztio mina zure egin, doingoan Bilbao ja horre motxo apurbe luzetxo hau, indargeitxo hau. Hor Gorosabel atxerantza jumbi izan dut, eta ondo bastartu gainera. Gaizto jarri du, Gaizto, bai. Bizi eta gaizto, ezker horman pega eginda. Eta kolpea ere ezin izan diotira Gorosabelek. 10 eta 8 bi tantoko aldea. Gernikarrentzat. Jon Bilbao. Bolea zerantzun dio Gorosabelek. Aire sartzeko ederra zuen, baina ez da usartu Irustak atzera. Eskuinez Castillo, oraingoan ezkerrez. Ez dio ezer egin, ez da Gorosabelek ere. Ez horrekin du aukerako pelota eta ez du lortu zabaltzea. Biak ala biak ere aukera honak izan dituzte, baina ez dira finibili. Jokaldia amaitzerako orduan kasu honetan. Eta oraingo honetan gehiegi harrotu du. Horrek horri izaten diez, ez konfiantzakin ez hauzen nien. Jeusten jatxuz pelota, gero ez jeusteko gehiago arrotzezu, eta bapatean hori gozatzezu, eta orduen txapaketik oiko toldora botatzezu, eta ikusten da estabila gozatzen eta bat ere disfrutatzen partidaz. Deseroso dabil, bai. Bai, oso deseroso. Nik uste dut, berak ere nahiago duela momentu hauetan, aurkari pilota baztertu eta berak ezkerrez jotzea, ezta? Tranquila ikusten jako eskarraz, bai. Ikusten jako, baina bera nahi izango duzu zerrein, menperatu pizkat Irustari, Gorosabele pelota gitxu okiteko aukeran sartzeko, baina ez du lortzen. Bilbao. Golea zorengoan, ongi bihurritu du, eraman Gorosabelek. Horrokin da aukera zabaltzeko eta... Berriro ere boleaz eta ezin. Bai, bentsat hausar da bil, bai. Lehenengo gantxoa lehenengo bolea oso ondo izana. Gorosabele defentsa oso ondo. Gero aukera izan du gantxoarekin, da ez du lortu zabaltzen. Hortxe dugu. Bai, horre betu. Azte pelota eraman duen, Horrokin da aukera zabaltzeko, bera konturatu da hor junda bi oso ondo, baina erdir urte hotzo.
Hori ere eraman, Bai, Gorosabelek. Oin txokora, Herriro, da hor ja, Eta hor, Castillo. ez da iritsi. Bilbao hasinetik ona, bintzate ikusten da, berabe, badaki zer esan dekola partidu hontan da, lehenengotan pelota lartxu itxiotxo irustari, apurbet bildurrea saritu da, baina oine ikusten da biela ja gero eta gehiago sartzean da bere leku hartzean. Eta partidako alderik handiena urdinentzat, 12 eta 8 lau tantoko aldea, baina oraingoan oparia irustak. Horase da, ontxe momentu txarra onda Markina pastan, da betu. Pentsa igual oin hiru lau tanto ineskero igual Markinarrak partidutik kanpo geratuko zien, ze nahiko urduri ikusten da Castillo eta Deseroso. Da irustak aukera mogotzorengoan, partiduen sartzeako berriro, ez? Ez beso kanpolota hori, eta txapapere gauziako, eta, berabe, pena handia berak, ez? Gehien berak, ze konturatu da, agian berriro partiduan sartzeko Markinarrak aukera eman diola. Hasiera parte horretan ere huts batzuk egin ditu, boti boleaz jo duen pilota hartan, ondoren boleaz biparetaz tanto amaitzen saiatu denean ere, oraingo honetan, bera alde egin dio ematera joan da, baina ies egin dio pilotak, Aitor Irustari, atera du Gorosabelek, Irusta ezkerrez. Eutsi egin dio, ondo, Castillo, oraingo honetan ondo luzatu du pilota. Gaia eman dio, eman dio. Ongi askatu du eskuina oraingo honetan. Baita beste behin ere, gozatzen ari da. Askotan pelota behar da eskuan ondo sartzea, handik aurrera, Horrengoan motxago, baina, bentsat bizitasunarekin. Hori da, ja pelotia ez doi hain apal, ez? Oine bizitasuna ematen dio gehitxoa. Ematera doi egin, oin bentsat ematera doi eta bizkarra erakusten. Pilota honekin erosoago. Alase da. Hortxe da, atzelari Markinarra. Ikusten da, beste goza bada orain. Oine hau da benetako Castillo, ezagutzen dugun guztiek, ez? Pelotari fine eta noizbenka, eskumaz, agintzen batzutan, ez? Da, oine, badabil poliki. Irusta ezkerrez. Castillo. Sartu gintzaio pixka bat. Ederra du Irustak. Moztu bien tartera, ongi. Eutxe Castillok. Bilbao ere ongi ezkerra irez, ez zuen erresa, baina ongi atera du ezker paretetik pilota, zabaldu oraingoan. Gorosabelek atzera ezkerrez. Irusta zazpitikan, jatxi pilota, ongi. Tanto, ez? Buena. Gora, joango zela ematen zuen, baina azkenean barruan izan du da. Airez, bipareta Gorosabelek. Moztu egin du Bilbaok eta tanto. Gorosabelek ataken alegintzen ari da bipareta dogantxoa, baina ez du lortzen golpe zehatzik. Nahiko erdira, urtetan jago bai bipareta bai gantxuek ez du lortzen angulak. Jokaldi egiten du, baina pixka bildurrarekin egingo balu ezala, ez da? Ez du nahi faiatu eta azkenien erdire, ez? Pelotak adaginak erdire, ez txokora ez zabalera. La momentuz ikusten da defentsan askoz hobeto dauela atakean, baina bera horre ikusten da, golpe hoz zehatxoiek ezeako laburtetan, da ez duela lortzen pelota Bilbao pelotaritik urrun izten, ez? Nahiko gertu izten dio pelota eta lortu behar du urrun hau jartzen pelotea. Tanto amaitu nahi du, baina ikusten du Gernikarrak ere markagailuan aurretik direla eta huts eginez gero tarte hori handitu egingo dela eta jokaldia tira egiten du, baina konfiantza. Nahi zutantuin, baina galdu ez, da orduan azkenin ez duzu remateak zehatzak edo egiten, ez? Azkenin bildurra zabiz, da... Sake ona oraingoan Bilbaok eta errestoa ere aparta, Benetan zaila zen eta dotore atera du Castillok. Antxo oraingoan Bilbaok. Atzera Gorosabele, boleaz berriro Irusta. Egurra ematera. Oin aurrera, Aurrera, baina... Zetan jun bezegoan, hortan ez zuen beharrik. Hau zutxubi atzera eta botera joko zu tranquil, baina aurrera junda sotamanora eta azkenien berandu heldu da eta ia
ia lurretik joan behar izan dago, ez? Eta askotan egiten du hori, Bai, atzera ibili beharrean aurrera egiten du, eta airez pilota ongi jokatzea asko ere zailagoa da. Eskuin bola ikusi dugu ondo menperatzen duela, baina ezkerraz beti ere lanak zaildu egiten dira. Prisakari da, ez du nahi pausutxu bilatzera da jarraitu tantue, baizik eta aurrera nahi dugun, egurra ematera, dominatzera, eta bueno, azkenien beste oparitxue. 13-10. Badoa Inaut Gorosabel. Atera du aurrelari Markinarra, bolea zerantzun dio Bilbao. Castillo katzera, oraingo honetan ere ongi, pilota gozatuz eta ongi luzatuz, eutxi Irustak, bolea Gorosabelek. Ez du asmatzen. Ez du asmatzen ez, bai, saiatzen ari da, baina. Eta oraingo Anuts Castillok ezkerrez. Orentxe ari zen hobeto xago ez, eskuinez eta astintzen, pilota gozatzen, eta oraingo Anuts ezkerrarekin. Ikusi dugu, Gorosabelek ez duela asmatzen, da bera hor esan du, neuk ezkerrakin zabaltzen badu zabalera hori pelota, da kunda zabaltzera, mostera zabalera, eta jauziako ez, txapapera. Ez dute suerte atakean Markinarrak, ez da bestabea asmatzen. Horixe falta zaie bai. Ukerak izan du Gorosabelek, baina alegintzen ari da, ez da ukiltzen, baina ez dio gauzak urtetan. Lau tantoko aldea berriro ere Gernikarrentzako, badoa Jon Bilbao. Boleaz Gorosabel. Erra du, ezker gantxoa, ez du gurutzatu ordea. Irustak eskatu eta ongi atzeratu du ezkerrez. Castillo bederatzetik, eutxi. Atzera Bilbaok. Ongi Castillo eskuinez. Irusta. Bildu pilota. Ozta gainean, atzera Bilbao. Gorosabelek keinu baina azkenean atzelariari utzi dio eta beste opari bat Castillo. Oine nahi du, ja hasi agintzen. Ikusten da gehitxua bari dala joten ja peloteari. Bildur hori kendu du, ez hasiera parteko bildur hori kendu du, baina orain... Oraingoan daukan guzti jotera eman da, baina gora jundiako. Txikitzera joan da eta gora alde egin dio, baina ala ere txaloak zaletue Castillori. Oparitxu larri ikusten da partio honetan. Tantu egindakoak zain beste eta oparitxu asko eta, azkenien bakizu, hemen ardura asko bikote bi hauek, herri guztiz euren partidua batateko zain nor lortzen duen, da ikusten da, urduritasuna hor dauela. Hemendik aurrera ere alor psikologikoa garrantzitsua izango da, urdina konfiantzaz daude, 5 tantoko aldea ere badute, eta gorriak, a ber, partida beste opari bat, oraingoan aurrelariak Gorosabelek, eta nik uste dut hauek ere urduritzen ari direla, ikusten dute aldeak gero eta handiagoa dela. Batez be, ikusten duzunean markailu aldea ondizia, eta zeure jokua ez duzula lortzen egitea, hori be gehitzen du urduritasun horretarako, eta bat atzean agindu ezin da, eta beste aurrean, tantoa bukatu ezin da. Saiatzen bai, baina saiatzea beti ez da nahikoa izaten, eta momentuz behintzat, kostatzen ari zaie gorriei. Ez dakit hau izango da niguel bentaja gien, ez? Kuntzi amasei eta amarri izango zen. 6 tantoko aldea dute, horrein arte bai. Lau tantoko aldeak edukiak zituzten, baina hause da partida osoko alderik handiena. 6 tanto aurretik dira Gernikarrak 16 eta 10. Irusta. Ies egin dio oraingoan ondo baztertu du pilota Castillok. Gaiztotu egin zaio itxatxi egin da pilota hori ezker horman, ezin eraman Irustak. Eta aspaldiko partez, tantoa Markinarrentzako. Eta behar dute zerbait partiduan sartzeko. Bai, ontxe aprobetxatu beharko dabe, ze bestela ja urdinak horrea doiez. Hori Irustare, bere eskerrerako zan gauza asko hori pelotie hori daukan eskerrerako, baina, Usiako inboan beta, baina nik uste faio larrei gaur da, segurazki urduritasuna eta gogua amaitzeko eta prisaka 22. tantu horra heltzeko, eta
Pazientxe sartu biko da, eta sobe. Ikuskizunari dagokionean ikusteko polita izan da aurreko partida, ez? Bai, aurrekoan ikuste askoz polita izan da. Aurrelariak ere askoz gehiago sartu dira jokoan, asmatu ere gehiago egin dute. Oso ondo, eta behintzat hori da. Tantu eindakoak askoz gehiago egon diez, eta emozioa izan du. Hemen utxak ari dira nabarmentzen eta... Eta erremate bikainak, aurrelari bisek eta 3-4 Etxebarriarenak oso bikainak, ez? Ikusi dira, beste mailako tantuk, ez? Dagoengoan, hemen urduritasun lar, da momentuz tantu lartxu galtzen, ez? Ikusko, ametik aurrera zan doan partidua. Auspari buelta eman euren entrenatzaileen esanak entzun eta kantxan ditugu berriro ere 4 protagonistak. Bizkaiko txapelketako finaleko 3. partidua dugu, bana berdinduta daude, beraz, partida honek erabakiko du finala. Atera du Gorosabelek, eraman Irustak. Oso eraman duen. Bai, errestona, Irusta berriro ere. Kime pelotak ederra. Bai, ondo baztertutakoa, eman da, Bilbao gantxoa. Ezkerrez ongi Castillo, bolearen bila berriro ere, aukera duen bakoitzan, aurrera. Atzera barik aurre guztien dugu gutea. Gantxo orain Bilbao, Gorosabel berriro ere iritsi eginda. Pentsatzen arikora Bilbao, ez zer egin behar da Gorosabeli tantoa sartzeko. Azkarra, hanka harina dekoz, bai. Aurrera Irusta berriro ere, ezkerrez Castillo, sartu egin zaio, baina ondo atera du. Ederra du Irustak. Zabaletik Zabalera. Barruan da. Irusta ezkerrez oraingoan. Ederra du Bilbao, zer egiten duen. Boti bolea, moztu, gaiztoa, baina eraman Gorosabelek. Bolea berriro ere, bizi-bizi. Eraman bai, baina bigarren botean. Ondo Jon Bilbao, ondo bihurritu bolea hori. Bolea bi jarraian oikonak. Lehenengoa Gorosabalek, ikusten da horre pelota askarra, aurreko pelota askarratan ondo dabiela, baina bigarren aia, gainera esker horma joterakoan ja pelota bere egiten dut, eta Castillo horri ikusten da, oso argi ikusten da, nola bigarren botea altzatu duela. Eta aurreko tantoa Markinarrek Gernikakoen bolada ona etetea lortu dute, baina berriro ere tantoa urdin. 17 eta 11 berriro ere 6 tantoko aldea dugu markagailuan. Gero eta gertuago dute garaipena Gernikarrek. Gogoratu 3 aldiz irabazi dutela bai Gernikak eta baita Markinak ere Bizkaiko herriarteko txapelketa, beraz gaur bietako batek 4. aldiz irabaziko du herriarteko txapelketa. 18. Gernikarrentzat. Eta aldea handitu ari da Bizkanaka, Carmelo. Bai, oine ikusten da, aurrelarisek horre aurrien horre joko laburrean ari direla. Eta, Bilbao sausar, eta horre, Gorosabele peor kontra nahi izan du Zabalean. Baina, nahiko errez heldu da Bilbao, ez bakarri buena itxeko baizik eta berriro bejokaldi egiteko. Eta ikusten jako, tranquila ari dela, oso ondo ari da bere jokoa egiten, bere maila ematen ari da, eta gainera markailu horretik junda, hori be, arrestasunak ematetxu jokaldiak egiterakoan. Gero eta kolore urdinagoa du finalak, 18 eta 11, 4 tanto falta dituzte, 22 iristeko eta finala irabazteko, eta oraingoan ondo Gorosabele eta adierazgarria bere keinua ere. Bai, gogu egia tanto bat dutiko, hor dabil, alegintzen. Merezi zuen, Hor Bilbao, ez du gantxua Zabalera ez du asmatu aukeran utzi dio. Hori da, orduen kontran ondo bilatu dio kontran hor, da horman kontra tanto egin ez. Markinarra, ontsi hasi beharko dire zozera asmatzen, bestela bigarren partiduko azkenengo tanto hori bueltak ematen ongo dira, zaurekin dabe aukera bigarren partidua aurre atateko. Aukera izan dute finala erabakita usteko, baina... Halaxe da, baina, junzan ja, eta hemen geratzen dana da, ametik aurrera hauek zer lortzen da ben. Eta berriro ere, Carmelo, xestora joan dira, zehoz aldatzeko esperantzan.
Bai, Ea beste normalean, pilotaren bat aterata edo finala iraultzea lortzen duten. bai, normalean gozatzen ez abizenien eta gauzak ondo zeutzen urtetan, ba, bueno, azkenien alegintzen zara arerio bat izatea, osea, zeure alde zozeri izatea, eta abia pelotaren bat laguntzen bat zaizu gehiago zeure joko eiteko, eta, bueno, horren bila jongo ziren, eta aber lortzen duten. Hortxe dugu bikote urdina, horriek aterako duten pilota berria probatzen. Eta markinarrak euren artean hitz eginez eta pentsatzen dut elkarri animoak ematen ariko direla. Aldapa gora dute partida, baina amaira arte ez dute txiko asko baitago jokoan. Bizkaiko herriarteko finala. Ari dira jokatzen Markina eta Gernika. Boleaz Bilbao, erra du Gorosabelek. Moztu, baina txapazpira. Usten da, askotan gogolar izatea gauza askotarako, ba hori, prisak, gogolar, urduritasuna, eta hor ere Gorosabelek, bueno, aukerako pelota ederra zuen, edo zer gauza egiteko ere, baina gaur esteko egunez ez dako peloti eskuen sartu, eta defentsan ondo ari da, baina tantoak amaitzerako orduan inspirazioa falta du gaurko honetan. Gogolar ez dabil da, askotan, ba, bueno, horrek prisak izatea ematetxu, eta, bueno, azkenien besto paritxu bet, eta, bueno, ja Gernikarrak eneiko gertu, Bai, zazpi tantoko aldea, 3 tantora dute garaipena. Luze. Eta Bilbaok berriro ere luze. Lehenengo sakea, gehienetan behintzat, luze ateratzen du, Zazpiko arrastua, ia saki hona amargarren kuadrora bialtzeko, eta, bueno. Bai, hemen atzekaldean ere pilota karga handia hartzen baitu. Hori da. Bigarreko sakea Bilbaorentzat. Oraingoa barruan da. Castellok ongi atera du, baina gehiegi arrotuta. Bai, suerti behar da, askotan ere ondo sartu de beskude, baina... Bai, kolpea ongi tira dio, baina gehiegi arrotu du. Eta 20garrena Gernikarrentzat. 20 eta 12. Usten da aldea dauela markagailuan, da jokoan ere, ez jak usten gaur Markinarrik egun aproposa daukatela oneri buelta emateko. Eta hemen badakigu, 22 iritsi arte, edozer gauza gerta daitekela, baina momentura arte ikusi dugunaren arabera, zaila dirudi ez da Markinarrek partiari buelta ematea. Nera Markinarra gaur erakutsi dauen joko gisa daukatela ere, baina gaurkoan jokatu bizan finala, ontxe momentu hontan, da ontxe erakusten dozune da behar dauena, da balio dauena, eta gaurkoan ez da izan egun honek. Ondo atera du pilota Castillok, aukerakoa Bilbaorentzat, moztu. Eutxi Gorosabelek. Bilbao bere lana ondo egiten, ez da aukera daukanean sartu, eta bestela lan egin. Eta bai. Pelota kendu ganetik, ialdu atzera, eta, bueno. Buruarekin jokatzen ari da. Hori da, oso ondo, gora. Gora berriro ere, eta hortxe dugu, Irusta ere tanto ospatuz, garaipena gertu dutelako, hortxe dugu Gernikako atzelaria. Eta hor jo duen pilotaka ere ederra, Bai, bueno, jotera junda eta agarrotu deu eta gora. Bueno, azkeneko sakea Carmelo, eskura du finala Gernikak. Hortxe ditugu zaletuak ere zutik. Txaloka, atera du azken sakea Bilbaok. Gorosabelek bolea, hortxe amaitu daiteke finala, kantxoa, eraman Gorosabelek Irusta. Ezkerrez atzera, ongi. Castellok, eutxi. Irusta, laurrantxan geratu zaio, baina ongi tira dio kolpea. Bizi Castellok orain. Gorosabel gantxoaren bila. Moztu Bilbao. Irusta. Ongi. Castillo ezkerrez. Irusta berriro ere. Zabalera ies egin dio, baina barruan da. Bildu Castillo, airearen bila Bilbao. Bolea dio. Atzera Gorosabelek, beste bolea bat Bilbao.
Gantxoa Gorosabelek, ederra du, hortxe amaitu da finala, 22 eta 12, Bizkaiko herriarteko txapeldun berria dugu, Gernika da, 2013 urte honetako Bizkaiako txapelduna, Carmelo. Bai, alaze da, ez, bueno, gehienak markina joten zuen aukera handiak irabazteko, ikusi da bigarren partiduak edo, hor irabazteko aukera izan dutela. Oingoan ere ikusteko partiduen normalean horreka gehiago ongo zala, baina bueno, oingoan ikustea Gernikarrak oso ondo aritu direla. Bilbao ere usteo bere lana ondo indauela, Irustak ere ikusten dauela gaur Castillo baino beste maila baten egondala, nahi eta oparitxu batzuk egin. Eta, bueno, azkenien, merizimentuz osoz Gernikarrak irabazi dute Bizkaiko herriarteko txapelketa hau, eta, bueno, betik bakarrik esatea, zoritxonak eta horrela jarraitzeko. Ondo, hasi da arratsaldea markinarrentzat, lehenengo partida 22 eta 7 irabazi dutelako, bigarrengo partida irabazteko aukerak ere izan dituzte, baina azkenean Gernika nagusitu da, 22 eta 18 hirugarrengo partida honetan ere Gernikarrak nagusi, eta 2 eta 1 emaitzarekin finala Gernikara, laugarrengo aldiz irabazi dute Gernikarrek herriarteko txapelketa hau, eta beraz aurre hartu diote markinari. Bai, espaldi markine bolada handia honean zegoen. Eta, bueno, Gernika berriro ere, lortu du txapela talde modun, herri modun, da, bueno, uste Gernikarrak ere, utzik egoteko ikusten da hori oso posik, nik uste ikusten da Bilbao uste dute partidu politian dagoela. Eta, bueno, ontxe, sari banaketarako pres, Gernikarrak, markinarrak etzita, dago loantxe da kirola, ez? Finaletan normalean, bat irabazten du bestea galdu, eta ikusten da, Gernikarrak hemen danoko espatzen, eta markinarrak, hurrengoan izango dela, eta, animoak ematea, ze txapelketa hona indabela, Pizerre ere beste final bat daukatela, eta, así que... Augustok hasi gozau kentzeko aukera izango dute, Arerio gogorra deko finalean, baina Arerio ere gogorra uarte. Oso gogorra esaten dabela, uste dute talde oso ona daukatela, baina, final bizetan egotea hori nahi duetzan lan ondo itxan dabilela, eta beti eureri zorionak ematea. Halaxe da bai. Eta hortxe hasi da sari banaketa, eta lehenengo saria Portugaleterentzako izango da, hain zuzen ere Bizkaiko herriarteko txapelketa honetako laugarren sailkatuarentzako. Gernikarrek aurtengo edizioko txapeldunek menderatu zituzten Portugaletekoak finalerdietan, eta hauek ere merezitako saria jasoko dute, txapelketa ona burutu baitute. Hori da, Arrankudiaga, hirugarren postua, Arrankudiaga herria ere, esan ohikoa herri mailan hain maila ona ematea, eta postekoa dela, Arrankudiagak ere, uste dut txapelketa bikaina induela, eta hirugarren postua lortu zuten atxo bertan frontoi hontan. Hortxe ditugu protagonistak saria jasotzen. Eta arratsalde polita izan dugu gaurkoan, Carmelo? Giro ona egon da Armaietan, ambiente polita. Uste dut ikusleak ondo pasatu dutela, bai partidutaz da bai egondan ekitaldiekin eta sosketakin, da uste dut neko giro polita egon dela.
Eta azkenin, eskatu egin dune hirugarren partidua erabakitzea izatea, eta azkenean alde horretatik sorte izan dugu. Hori sorte izan dugu, bai. Emozioa amaiera arte. Naita partidua bikaina izan ikuste pelotari hauek, lau pilotari hauek eman duen baina hobeago daukatela, baina hola izaten da, finaletan da beste presio egon da partidu honetan, da, ez dute bere maila ona eman, baina ona izaten da askotan. Hortxe dira da, Arrakundiagari sariak banatzen, hirugarrengo sailkatuari, eta hauek ere seguru pozik egongo direla aurten egindako lanarekin, eta ondoren bai txapeldunei eta baita txapeldun ordei sariak banatzen ere, pilota munduan ezagun ditugun hainbat kide izango ditugu besteak bestea, Alexis Apraiz, Pablo Berasaluze eta Iñaki Larrinaga ere hemen ditugu gaurkoan sari banaketa burutzeko, eta hortxe ditugu Markinako kadete mailako ordezkariak hauek bere lan egin dute, Carmela, hauek beraien partidua irabazi dute, ongi irabazi ere 22 eta 7, baina ondoren beste bi partidak galdu egin dituzte, eta txapeldun orde azkenean Markine, eta hortxe dugu Alexis Apraiz gaztetxoei sari ematen. Alexis Apraiz gainera ere Gernikakoa. Pozik izango da. Hor ikusi itxetar mailetan Urduri. Batez bigarren partidua hor 18 da jundirezenean, da ezin egon eserita egon da. Da bai, pozik egongo da bai. Hortxe ditugu orain juvenil mailako ordezkariak. Pablo Berasaluzek banatu die hauei saria. Hortxe dugu Pablo Berasaluzere pixkanaka osatzen. Oraindik ere bide luzea du egiteko Pablo Berasaluzek, gogoratu binakako finalean zoritxarrez horpazurda hautsi zuela, baina seguru gaude Laister izango dugula bueltan Pablo Berasaluze, hori da behintzat pilota zale guztion nahi duguna, beti ere plazerra baita Pablo kantxan ikustea. Bai, alaze da, gainera, lesioak kirolan inor ez dugu nahi izatia, da holako larria gainera gitxia, ez? Oin denbora luzetxu bet egon beharko da, errekuperatzen, da, espero dugu Laster kantxan ikustea, eta batez be, eman duen maila berriro berreskuratzea. Hortxe genituen Markinako ordezkari guztiak euren saria jasotzen. Eta hortxe dugu irudietan orain Markinako eskolako presidentea. Hau ere bere saria jasotzen, hortxe duzue. Eta momentu batetik bestera izango ditugu txapeldunak. Gernikako ordezkariak hain zuzen ere. Kadete mailan Gernikako herria, Gernikako kadete mailako bikotea. Eta hortxe ari dira pixkanaka Gernikako ordezkariak inguratzen kadete mailakoak hain zuzen ere Urki Otazua eta Mikel Esain. Maitane Leizaola eta Josu Unanuek banatuko dizkiete kopa eta txapelak, hortxe dutuzue. Pozik normala den moduan, Rifarretxu. Herri arteko txapelketa bat ez baita egunero irabazten. Hori da, gainera, kadete mailan bakizu justo ontxe sartu berri txapelketa hontan. Eta, txapela lortzea gazte hauentzako gauza handia da. Gauza handia da, ez? Hortxe genituen bada, kadete mailako bi ordezkariak. Eta segidan juvenil mailakoak izango ditugu, hortxe dituzue Aitor Etxebarria eta Igor Pascual. Iak ere partida itzela eginda, berezeki Etxebarriak lan aparte egin du gaurkoan aurrelari trebeak. Hauek ere pozik, normala den moduan.
Hortxe dituzue, koparekin. Eta txapela buruan dutela. Eta azkenik, afizionatu mailako ordezkariak izango ditugu. Jon Bilbao eta Aitor Irusta hain zuzen ere. Hauek erabaki dute finala, azken partidara, bana berdinduta iritsi dira, baina hirugarrengo partida Jon Bilbao eta Aitor Irustak irabazi dute eta merezita finala Gernikarrentzat. Hortxe ditugu azken bi protagonistak. Sari banaketak ere aurrera jarraitzen du bizkanaka. Eta oraingoan Gernikako ordezkariak jasoko du bere oroigarria. Raimundo, hortxe duzu Raimundo ere. Raimundo Arteta hainbat eta hainbat partidu joatutako Gernikako pelota eskolan, oinda pelota eskolako lehendakaria eta alkatea be atera du batzera txapela, ez? Hortxe duzu Raimundo, gustora bere mutilek egindako lanarekin. Bera urti eta urtietan pelota izan dakoa eta hainbat eta urtetan herri arteko txapelketa jokatutakoa. Hortxe ditugu Irribarretxu gustora. Haundia egin baitute, haundia lortu baitute gaurkoan Gernikarrek. Bizkaiko herri arteko txapeldun berriak ditugu Gernikarrak, gogoratu laugarrenez irabazi dutela Bizkaiko txapelketa hau. Eta beno, Carmelo, hemengoak ere eman beharrekoa eta guk ere pixkanak agur esan beharko dugu. Hala zeda, bueno, batzalde hona pasatu dule Bermion, finala azkenien, partidu ederra ikusiuz, justo kadete mailan markinarrak maila oso ona eman dutela, justo gero bigarren partidua Laurok maila ona eman duena, bakoitza bere mailan uste partidu errein duela, eta azkenien, nik uste partidu askoz orekatu hau ikusiko denuela, baina bakizu azken partidua horre urduritasuna onda asko. Castillo gere nahi nuke jakin hori eskua zelan eukin duen partidu osoan, da, azkenien edo zinek aukerak izin duela, herri bizek eukin duela aukerak irabazteko, eta azkenien Gernikarrak txapela lortu dela, eta gatik zorionak ematea, eta horrela jarrai dezatela. Eskerrik asko, Carmelo gaurkoan gurekin izateagatik. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko zuei ere ikusen entzuleok, gogoratu, Gernika dugu 2013ko Bizkaiko herri arteko txapeldun berria gure partetik. Besterik ez, urren arte ongi izan!